Zaldo, gaur zeto atzek? Ni nahi zue? Zaldo, hierak! Zaldo, katarra! Zaldo, espiki! Zaldo, sport! Zaldo, errubillo! Txati! Bankuen! Beltza! Posigu, gaur zeto atzeko? Gaur da jo, repetizio euro esan. Euro! Zein lanin? Zue hostia, nire negau nahu? Ruio, zeilanin, ike etxio eta. Segitzeko hasi merdik. Ze, alda baitu ez? Ai. Aspektu nota. Eure! Zein! Santia, kuila. Xantua egin unit. Vale, venga. Azez! Nonsen! Ze animali gili hemen, no? Hostia. Kendu hamen pixua. Imorga, zein gili hemen? Otaño, zea egia da, gaeko egeleun. Otaño! Hemen gaude etxeko danok, ama, atxe bideo grabatzen, dani, entera udalako ja fuola bengoatik lagatzeko garaxa jauzatzula. Eta ni Ander, baina nekaun nauk, ire erropa garbitzen, eta hori, bueno, tokatzeza beste etapa bat, eta, bueno... Fuola ja bestaldetik ikusten hasi berko zu. Bale? Eta holaxe segi, bale? Venga, Vale, animo! agur. Veo Otaño! Veo Otaño! Veo Otaño motei! Veo Otaño! Zoie mutie ordia. Dano, horre gaino gu jarriko aldimainan, ez ikan bela resulta hobela jo. Hostia, eski alaxek. Guk tempore ardi aldago ja zatenean. Gaskitxi, zulue, ezin bueltiman. Baina, beha beti eukik espiritu hori, beti aurrea, beti karrotit ireien. Baina hor datzen hau partiuro, igual deskuentun ja, galtzen da arbitro txistu joarte behar denbora osun ekipo animatzen, ez tala bukau da ondienek golen bada jo, lezkela. Baina, partio da junberri etzio, entrenatutan egoan, tanai, ikauen bestien, baina beti behar launtzeko bai, behar materiala eman, entrenatun ariketetan aldaketatan da beti hor launtzen da zea eta estirantutan dana, finaxue, dana. Zine alde hortatie, esan diaden bezala, karrotit ireien. Batxei, esan berrazo bat, ni urtete behar india behain, baina lehelo entrenatotien bukaera arte denbora osun kainina ontzite da asko egizia behain, egin izan. Ni bi urte bitxea da, nik ekipoako izindek perfektua. Launtzeo beti prest, ekipo batien dana emateo beti prest, alde hortatien baita hitzak etzio da, eskerra asko, beti handiz izioiz. Zezatepa, Ander Otaño batik? Zeza goia pa Otaño batik. Aner dixentzidu da. Zezatek, zea, beroketiatik o? Hor bandan egienean beroketa horita. Baten batzua zarratzek joan baino. Zein, zea, direktibako entrenador duxe? Bueno, Ander, guztian nahi hau zatia, gutza placer bat izan den, iregin entrenatzia, ire profesionaltasuna, karrotik entirekiko gogo hori, egunero kartzeban gogo hori eskartu nahi hau bihotzetik. Benetan, eskerri asko eta hemendik kanpoa egon gaituk. Zalda holan da, foloratze eta neupeni hartzea, baina bueno, gaztia izan dien eta iritsizte beste gauz batzu egin dituela. Zer dutze hauek? Hortza! Zein! Etondotik! Zerbait! Ondan, asikuran maginatik direu da... Beha zinku, eben zera tronko hori. Baina. Hemen! Erantxe! Ahora! Ahora, Txo! Ahora! Venga! Grande, Cayeto! ¡Venga! ¡Vamos, Plaza! ¡Vamos!
ekipue dirigitzuan bezalaxe hemen beste praktika. Txiki! Torri eskubitik! Entzat! Egon! Pasa eskerrea! Pasa eskubitik! Bale! Bale, txiki, bale! God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Guess he kissed the girls and made them cry, those hard-faced queens of misadventure. God knows what is hiding in those weak and sunken lines, fiery throngs of muted angels giving love again. Gaur dala matek, baina 18 urte baitut. Hasi ginela futbol asunto honetan eta ni usteat lasai erratia belegikela. Usteat ibile izan taldean eta dekandana eman degala eta hori egin ezkero etxegi. People, help the people. Uxo handi bat, inakizia, jokin. Ezin zautarri etxea gara. Give me your hand and I'll hold. Ondo hili dano da. Aupa horrixe da. Aupa nahi. Aupa nahi. Mendek. Hostia, puta, me cago en Dios, sartu nahi. Sartu ipa, mira, hostia! Venga! Hostia, ato esto baina. Ente baltzate. Zeno notizi zein. Notizi tristie, baina beste itzio eta landa segiek joinek futbol dula. Xili honek, zesa. Bai. Gaur botaie, los Manolosen da txigiute hono. Hostia, Dios. Baja importantiak klubentzat. Bai. Ez? Io, gauza zamaiat, 2 urte behar emaitxe garen. Futbolistia ente, ez di asko egisi, ireati, baina 2 urte hauek irein kistonez egin. Futbolkanpon ondo, futbolatik kanpoa ze zaniz. Undi hobeto. Ez? Undie. Beti zenek, bestoexo Arun gure kapitaina ez? Ni ala bizi zene egin zen. Bai. Askotan txorrote etxoa emate, baina guretzat beti izinek, gure kapitana. Hemen dien, jokin, eskerri asko, eman dago urte hogati eta hoxe, plazer bai izen dela, irekin aldaeli konpartitzea. Hostia! Txorro, galandatik izatek? Zein, zea entrenatzen hasteago ordu bete gina izun esan hori? Kapitana? Hori? Zezan hori apa? Tile ekipo asko sentitzezuna. Langile, profesionala behare bezala hotxia. Eta motile hona. Eskerri asko danatik, Joakin. Baina etxan, ondo zotzetoki hau ez? Hauxe gure urte txarran kulpablia. Buhau eta... Ja iruro triste gartzen gaitu eta despedi merko jau. Basagia ere triste honga ezela, baina aizen bezala makarrekin disimulatzen intentago gela. Eta hoxe. Bueno, txango, niz izango japa. Beti batea txaek eta bakik nahi kenako hamen laguna gugela da segi holaxe. Nik esanteko gauza bakarra. Xuku-xukula. Xuku-xukula. Gure baitango lurraldetan non geratzen den denbora, non ez dagoen arnaz bideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen erraldoiaren ondora, igona
nazazu nire mendira, zure gailurretik gora. Arimak zenbatzera, lotan nabigatzera, elur gazietan. Zazu nire mendira, aurki dezadan bidea, askatu nadin zure loturaz, behar dezadan airea, ez nadin izan jainko lurtiarra, bai ezinen bidaidea, igona zazu nire mendira. 80, gola erdi hau. Txan! Txan etxio, txan gola lai. Jare hon bazan nizko ja irazten atxoan, zumaxen zanoa eusi. Erten, 2 minutu falta gola da 3 punto, da salbaixo puntu izin ditu. Da batxen esan txango bai, 2 urte hau iregin konpartitzi placer bat ezin dek, lagun hon bat ematea da egongo bat juk kanpun. Txan, nire hemen atxiok, nire habitat natural diren da ezin asentauta, nire ipurdi formizaek. Da, hoxe, esan nire urtebete egin ditela zuekin, baina urtebete oso hona izin dela eta hemendik kanpoaren lagun bat beti guila. Zalde hon txango, izan baina ba, aziran, bildurren badezian, horren guztine nire Spidermanen tatuaje hori eta hostia, bildurren badezian. 2 urte bizitzeko geri zindea iregin, eta oin zezan baina ba, laun hon bat irazietela. Ekipun usteat, jogore hona egitzin haino importanti dela, ambiente hona sortzen jogore egitzia. Bai, pestua esun, folkanpotik kanpoa, eta ambiente hori sortun osetagoa izen naiz beti. 2 urte horretan ala ikusia nio bintzen, eta bizi bat ja. Eta placer bat izen dela, 2 urte hori iregin konpartitzia. Eskerri asko. Apa txango, lehenik eta gain eskertu nahi atein, urte osun eguegan implikazioa ekipukin. Entrenamento dan eta saldu daiz, zirkustantzi. Eta, bueno, gauz batzuk kuelatiken berplanteo eraz egin diztek, eta ikizin diat irekin. Da txan, hemen dauzke jubileun, eguna egin ego. Mutulio, mezu hau talde osuntzazik? Ba, dan hoi eskertzie, temporada honeatik. Arlo deportibo nivel ez ditu resulto honena eman, baina talde ezela netzat una izan atzuk, da launarti eta hori da importantiek. Da arlo hortatik temporada hona irutu zinei, da azkenin dano launa izan atzuk, da hemendik kanpoare pentsatzea alaxe izan ala. Asko ikusi dugu, eta gure bihotzetan pusketa bat dago uste. Tra-lu-la-lu